Kaixo guztioi, hementxe gaituzue berriro ere kazetaguneako bideotutorial berri batean. Oraingo honetan testu dokumentu bat PDF batean nola bihurtu erakutsiko dizuegu. Lehenik eta behin erabaki beharko genuke zenolako egoeratan gomendagarria den hau egitea. Beno demagun, beste pertsona bati dokumentu bat bidali behar diogula, adibidez kurrikulum bat, faktura edo aurrekontu bat. Baina ez dugu nahi pertsona horrek gure dokumentuan inolako aldaketarik egitea. Hauxe dugu arrazoi garrantzitsu bat testu dokumentu bat PDF formatuan bihurtzeko. Ikusiko dugunez, prozesu oso erraza eta eskarra da. Une honetan LibreOfficeko testu dokumentu batean gaude. Testu bat idatziko dugu gure frogarako. Badugu dagoeneko gure testua eta oraingoan ikusiko dugunez goiko partean erraminta ezberdinen atalean PDF letrak dituen botoi bat ikusiko dugu. Horretan sakatu. Hemen adostu behar duguna da ordenagailuko zein lekutan gorde nahi dugun, hori batetik, eta bestetik zein izenarekin gorde nahi dugun. Ederki, eta azkenik PDF artxiboa irekiko dugu. Ikusten dugun moduan, dokumentua ikus dezakegu, baina ezin dugu idatzi gainean. Beraz, gure helburua lortu dugu. Beno lagunok, hauxe izan da guztia gure partetik, gogoratu gure kazetagunetik YouTubeko kanalean arpidetu zaitezkela, honelako bideoak eta bestelakoak ikusi ahal izateko. Baita horietan zure komentarioak galderak ere proposatzeko. Besterik gabe, hurrengora arte, ondo izan, gero arte.